Gugatik. Lastana, ia 2 urte daramatzagu elkarrekin eta uste dut pauso bat aurrera egiteko ordua iritsi dela. Eukene, nirekin... Eukene? Hola, txau, desde luego, bidali behar da olako argazkia. Ai, ama, ze piura ondartzan Mariler dana egiten. Etxoine, emotiko no jarriko diot. Hauxe, mingainateratzen. Eukene, gauza garrantzitsu bat galdetu nahi dizut. Nirekin ezkondu nahi duzu. Bai! Munduko gizonik zoriontxuna egin hauzu! Bai, toma, ja, 60 puntos hartu dizkio Juleni, zorrai! Barkatu maitia, zer esan duzu? Ea nirekin ezkondu nahi duzun. Ai, ama, ai, ze polilla. Errepikatu dezakezu. Baina orain mugikorrai, bai? Grabatu eta katutxoren aplikazioa jarriko diote. Mobil puta horri galdetu behar diot eskontzeko? Mobil puta horri galdetu eskontzeko? Super barregarria da. WhatsAppeko talde joko dut. Kene ustazu mobil zikinoi! Eskondu nahi duzu nirekin bai? Hala ez? Hori, sentitzen dut, baina ez. Bai, potroximela urpega. Twitterreri behar dut oraintxe bertan. Baietz, trending topic bihurtu.